ni 6. mailako neska bat naiz, Naroa dut izena, eta bultzamia ezgarri egingo dut. Aurtez gure irakaslea garela, esan digu ekartzeko gure panpin kulturena, gure liburu gustokoena eta musika gustokoena. Nire panpin kulturena hau da, Gugu deitzen da, eta nik jaiotzean oparitu ziren nire familia. Nire liburu gustokoena Otolia deitzen da. James Roydan idatzi du eta asko gustatzen zait. 3 liburu idatzi du. Eta hau da nire musika gustokoena. Separena eta radioan entzun nuen eta asko gustatu zitzaidan. Eta hau izan da dena.